aipatu zulen iduge Euskaren ezagutzaren unibertsalizazioa zuen lan hildoetariko bat dela, eta hizkuntza eskubideak bermatzea ere bai Euskaldurentzat hizkuntza minorizatua dugun heinean. Horren anira, ustut lan anitz dagoela oino egiteko, eta gaur egun zeintzu dira erronkak ezaguntzaren unibertsalizaziora ailegatzeko barkatu. Eta ea hankamotz gelditzen ote den pixkate Nafarroaren parte handi bat eta Ipar Euskal Herriaren osotasuna horretan, edo nola ikusten duzu ezuek? Eskerrik asko, Xalbat. Ezagutzaren unibertsalizazioa erabilerarako eremu erosoen sorrera eta edakuntzarekin lotuta, da momentu honetan kontseiluak dauzka bi norabidetzen nagusi lehen aipatu ditut. Edo nolabait gure diagnostikoan Euskararen normalizazio eta biziberritzean aurrera egiteko bi oinarrizko gako daude hor. Elkarrekin txirikordatzen direnak eta elkar eragiten dutenak gainera. Ezagutzaren unibertsalizazioak erabileran eragiten du eta erabilerak ezagutzaren sendotzean. Baina ezagutzaren unibertsalizazioaz galdetu didazunez horre egingo dute azpimarra. Zergatik ematen diogu hainbesteko garrantzia momentu honetan. Batu duzu Ipar Euskal Herrian, Lapurdi Baxenabar eta Zuberoan eta Nafarroa garaian ote zaudeten, edote gauden, nien daian bizi naiz, hortik urrun. Esango nuke Euskal Herri osoan gaudela hortik urrun. Zegia da, autonomia erkidegoan, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan urte luzetan, hamarkada luzetan, hezkuntzatik lan ikaragarri bat egin dela, eta hiztun asko ekarri ditugula, baina hiztun oso Euskararen jabekuntza, Peiok aipatzen zuen hori, benetako ezagutzaren unibertsalizazioa esango nuke oraindik urrun daukagula. Eta guretzako funtsiezkoa da lanketa hori egitea ezagutzaren unibertsalizazioa ez delako bakarrik gakoa Euskararen normalizazio eta biziberritzean aurrera egiteko, baizik eta baita ere gizarte ikuspegi batetik gakoetako bat delako. Berdintasunerako gako bat da, justizia sozialerako gako bat da, bizikidetzarako gako bat da, gizarte kohesiorako gako bat da, eta funtsean demokratizazioan sakontzeko gako bat da. Askotan esaten da askatasunez, hizkuntza praktikak egin ditzagun askatasunez. Nik erabakiko dut, euskaraz egin, gazteleraz egin, frantsesez egin, baina euskararik ez badakizu, nekez praktikatuko duzu askatasuna. Hau da, askatasuna bera iristeko ere, hizkuntz praktikara, askatasuna eramateko ere, ezagutzaren unibertsalizazioa gako bat da. Arazoak nahi beste eta konplexuak, eta gainera, eta ez naiz luzatuko, ze uste dut hemen gaudenok denok badakigula, ontaz desente. Baina azpimarratuko nuke gainera, arazoiek gero eta konplexuago egingo zaizkigula, ikusten ari gara gure gizartea berritzen ari da, zorionez, mugimenduan gaude, zorionez, Euskal Herritar berriak ditugu, baina ez datozkigu euskararekin. Eta hor, uste dut, eta hor ere berriro ezagutzaren unibertsalizazioa jarriko dut erdigunean, nik uste dut egin genezaken euskalgintzatik ari naiz, eta euskalgintzari begirada kritiko bat egin nahian, eta neure buruari, honen guztiaren aurrean egin genezaken gauzarik okerrena hau guztia arazo bat bezala ulertzea dela, eta ez aukera moduan. Horrek ez du esan nahi, ihes egin behar dugunik, onberatasun praktikante baten bidez heldu behar diogunik honi. Uste dute zorrotzak izan behar dugula, finak izan behar dugula, izendatu behar ditugula gauzak diren bezala, baina konplexutasun berri honetan ikus dezagun aukera bat. Eta jar dezagun benetan ezagutzaren unibertsalizazioa erdigunean, jar ditzagun hezkuntzan tokian toki
eta dudarik gabe partizio politikoak, errealitate soziolinguistikoak eragin eta indartzen dizkigu, eta hori kontuan hartu gabe politika publiko zentzuzkoak egitea ezinezkoa da. Beraz, toki bakoitzak badauka abiaburu bat, ikus dezagun zein den, baina erabil dezagun hezkuntza eta balia dezagun, eta hontan, eta hau katalanek esana da, guri belarrira esana, Euskal Herrian badaukagula abantaila handi bat, hain justu konplexotasun berri honi aurre egiteko. Eta da, helduen euskalduntze alfabetatze sektore oso indartsu bat. Urtetan, hamarkadetan, lan izugarri egin duena, ez bakarrik hizkuntzaren ezagutza ematen, baizik eta euskaldun berriak sortzen, hain zuzen ere, azken hamarkadetako euskararen bizi berritzean hain funtsezko izan zaizkigun euskaldun berri hoiek guztiak. Eta uste dut, egin behar dugun, une honetan egiteko daukagun ariketa garrantzitsuenetako bat, horixe dela. Helduen euskalduntze alfabetatzeari dagokion aitortza egitea, uste dut ez zaiola historikoki egin, euskalgintzak zor bat hor duela, aitortza eta benetako lurzoru bat, lan hori, bide hori, egiturazko aldaketa eta proposamenak bide hori ondo egiteko. Lehen zera ez, Eusko Ikaskuntzaren zera adierazpenean bertan, harrera hizkuntza izan gaitezen ez, uste dut hor daukagula eta ezagutzaren unibertsalizazioa hortxe erdigunean dagoela. Hoai etorriko niz ezagutzatik fiskat erabilerara, zurekin peioa aipatu duzu, hizkuntza gaitasuna eta euskara gaitasuna bi horien arteko desberdintasuna, eta nahi nuke jakin, pixka bat aitzina pauso bat izan behar delako zuztut hiztun osoak sortzea gaur egun euskarentzat, jase askan lanketarik eramaiten ote duzuen, euskararen ezagutzaz aparte, euskararekin doan guzi hori transmititzeko. Euskaraz hariko diren ikasleak nola formatu hori da, ere kaldera. Bai, giltza guretako dudarik gabe erabileran kokatzen da. Ikasleak ez dira hor izan behar ikasteko, hor izan behar dira hizkuntza baliatzeko. Baliatzeko klasean, baliatzeko kanpoan, baliatzeko hizkuntza formala, hizkuntza informala. Eta aldi oro lortzen dugulaik euskaraz ari eraztea ikasleak, ikaste dute zerbait euskaratik, euskara mundutik. Ari gira, hainitz, burbuila batzuetan. Bada lehen burbuila bat biziki erresa dena guretako da ikasgelako burbuila hori. Hor arazorik ez da, irakasleak finkatzen du ze hizkuntzetan egiten den burbuila hori, euskaraz egiten da, ikasgelan egiten dena, euskal gaiei buruz, eta hor menperatzen dugu, irakasleak menperatzen du ala ere hizkuntza hori eta transmititzen diren jakitate horiek euskararen ingurukoak eta guzti. Landu behar dugu ere burbuila bat zabalago, dena ikastetxe mailako burbuila. Hortan dugu ere beriztasuna ikastola batean eta ez beste sare batean egin daiteken murgiltzearekin, gure euskararen burbuila hori ikastetxe osoa hartzen du. Eta ikastetxean, ateka pasa ordutik, atekatik berritza atera artea ratxean, osoki dena euskaraz izan behar da eta euskal mundutik etorria eta euskaratik asmatua, bai klasean egiten dena, bai kanpoko orduetan. Eta hor ere, saiatzen gira, gure langile guziei esker, hori lantzea. Hortik aratago, ari gira ere, beste burbuila bat lantzen, ikastolaren komunitatea. Hortan badira ere, burasoak. Eta hor baitugu erronka nagusiak. Gaur egun, sehaskan, burasoen erdia ez da euskalduna. Ez dugu xifre zehatzarik, menan guti gora bera, badakigu burasoen erdia ez dela euskalduna. Badugu estimazioen arabera, azken xifren arabera, aurren laurden bat badituna bi burasoak euskaldun, eta beraz, euskara egunero baliatu eduna etxean. Badugu laurden bat bi burasoak ez ditunak euskaldunak, eta beraz euskara ez du bat ere etxean.
eta euneko 50 bat, nun buraso bakar bat euskalduna den. Eta hor, ze hizkuntza nagusitzen den etxean hori zaila da, jakitea. Beraz hor bada lanketa bat ere, buraso horiekin, euskaldun izan edo ez euskaldun izan, hala ere buraso horiek lan dezaten aurraren hizkuntza euskara izan dadin. Eta beraz, saskaren inguruan, ikasoaren inguruan egiten diren guzti horietan, behar dugu hori landu. Burasoekin lan hori, eta burasoen jarrera hori hizkuntzari begira. Eta batzu haitu dira urtez eta urtez hortan, eta emaitza askionak behitugu gauza interesgarratzu. Eta gero, behar dugu ere, saskan bunutik atera, eta entzatzen gira ere, euskal komunitatearen burbuila hori sortzea. Lehenik ikastolak berak antoatzen dituen ekitaldietan, eta hor, badugu xantza bat da dirurik ez dugula aski. Eta dirua lortzeko behar ditugu ekitaldiak antolatu. Eta gure ekitaldiak kulturalak dira, euskaliztunen ekitaldiak dira, plazan egiten ditugu. Dirua biltzeko, menan ere, plazan euskararen burbuila bat sortzeko. Euskal kulturaren burbuila bat, euskaliztunen komunitatean burbuila bat, euskarazko burbuila bat, plazan bertan. Eta hortan, badugu ejola garrantzitsu bat, eragina handia batuna gure ikasleen gain. Ikusten dutelaik buraso bat, taloak egiten, bere ostial gauak bilkuretan, edo lanean egiten ikastola laguntzeko, euskara laguntzeko, badu sekulako eragina. Euskarari buruz eta ikasleak hizkuntzari buruz duten ikuspegiari buruz. Ez da erakaslearen hizkuntza, da burasoen borrokaren hizkuntza. Eta gero, bertugu, baliatzen ditugu ere besitan da besten borbuilak, ere maten ditugu korrikarat, eta korrikan pentsatzen dute euskara unibertsala dela, eta hori bikaina da. Eta aekaren aldetik ere bai galdera kasik berbera botako nizuke. Zehazki ezagutza bermatzen duzuen einean, ustut aurten mintza praktikatu eman duzuela plantan bai honan, adibide gisa harturik. Nola doa proiektua eta ustut ikasleen hizkuntz ohiturak plazara ere maiteko eta aldatzeko ere bai egina izan dela proiektu hori eta ea xehetasun batzu dituzun hitz. Mintza lagun proiektua aipatuko dut, baina peiok burbuilak aipatu ditu, eta helduekin gauza bera gertatzen da, klasean ikasten duten hizkuntza da gau eskolan irakaslearekin, beraz, harremana biziki gelakoa edo gau eskolakoa gelditzen da. Gau eskolan baute olako arnasgune txiki bat euskara praktikatua izateko, baina eskolan, espainola eta inglesarekin egiten genuen bezala, biziki instrumentala eta biziki gelako hizkuntza gelditzen zen, eta hori gero jendartera edo eguneroko bizitzara eramatea ariketa zaila da. Eta beharrak eta ikasleek galdeginik erabilera lantzeko beste leku batzuk behar zituztela. Gau eskolan egiten dira aisialdiko gauzak, ateraldiak, praktika saioak, mintzotromoak, egiten dira gauza hainitz, podcastak egiten ere hasi dira, ikasleek egiten dute podcasta, beste ikasleek entzun dezaten, beraz bada horre erabilera zerbait, baina beste zerbait behar zutela. Eta orduan mintzalagun proiektua landu genuen egintzen nolako saiakera bat joan den urtean Donibane, Urruña, Ziburu inguruetan. Erran behar da proiektu hori ez dela berria, Hego Euskal Herrian bada urteak ari direla horrekin, 10.000 pertsonek parte hartzen dute ariketa horretan, eta hemen ere Ipar Euskal Herrian izan genuen proiektua, baina baliabideek etziguten hori garatzen lagundu eta hortan gelditu zen. Beraz, jaz berriz hartu genuen hori, hegoaldeko aekatik errantziguten biziki ongi, baina segurtatu behar duzue laguntza instituzionala gibelan izanen duzuela. Ez da herriaren bizkar egiten alden zerbait. Beraz, hori izan zen gure lehen erronka, aekak egin zuen lehen esfortzua,
Eta aurten Euskararen erakunde publikoak diru bat eman digu, eta hori beste herri batzuetara zabaltzeko helburuarekin Baionan lantzen hasi dira, Uztaritze, Itsasu, Kanbo, eta besteren bat ere, Hendaian eta Donibaren segituko dute. Eta hori ez da klaseko ariketa bat, talde txikiak sortzen dira, bidelariak, beraz Euskara praktikatu nahi dutenak eta bidelagunak, bolondresak direnak, Euskara ongi mintzatzen dutenak, eta horrek bidelagunak animatzaile bezala aritzen dira, eta talde txiki hori animatzen dute, eta horiek hautatzen dute ze lekutan egin nahi duten euskaraz, kafetegian, edo ibilaldi bat egitera joan, edo azokan parte hartu, edo dena delakoa. Eta hori erregularki egiten duten ariketa bat da, eta hor sortzen da burbuila txiki bat, hor sentitzen dira komunitate bateko parte, harremanak egiten dira, saretze bat egiten da, eta bereziki euskara praktikatzen da eta euskara erabiltzen da. Eta ohiturak aldatzen dira. Prentsaurrekoa egin genuenean, 10 alaba batzuk eman zuten beraien lekukotasuna, alabak euskara galdua zuen, etxean frantsesez ari ziren, eta hori eraldatzen saiatzen ari dira momentu hauetan, ariketa honi esker. Beraz, horiek dira gauza praktikoak egiten direnak, eta hori gehiago egin beharko duguna etorkizunera begira, baina beti itzultzen gira gauza beretara, baliabideak ezinbestekoak dira, eta hau ez da herriaren bizkar edo aekaren bizkar egiten alden zerbait, beste zerbait behar dugu gibeletik. Eta ipatuko dut orain klasetik kanpo edo gure komunitatetik kanpo diren horien kasua pixka bat, eta euskara kohesio hizkuntza eta kohesio elementu izan dadin, topaguneak bat ere jauzi egitasmoa plantan eman zenuten. Gaur egun erronka nagusietarik bat da euskal hiztun komunitatetik kanpo diren horiek erakartzea. Helburu horrekin planteatu zenituzten, adibidez batera jauziko bizikidetza saioak ere bai ezpanaiz oker. Eta hori, zurezat galdera jasone topagunearen lanketaren arira nola bihurtu euskara kohesio elementu? Bueno, ez dakit nondik heldu egia esan, egon naiz hiltzatuta esaten ziren horren beste zuen kontakizunei, eta lehenik eta behin bare bat datu igual aipatuko dut, lehen ez baitut egin, eta besteak beste topagunean 74 euskara elkarte daude federatuta, eta horietarik herenak izango ditu pertsona liberatuak tokian erabilera proiektu horiek aurrera eramateko, euskaltzale jentea biltzeko, eta beste bi herenek ez daukate halako baliabiderik, ez da. Hau aipatu dut, gure historian, lehen zelabait, emankorra izan dela, esan dut, Euskal Elkarteen lana emankorra izan dela esan dut, eta iruditzen zait horren beste bolondrezi esker ona adieraztea egin duten lan ikaragarriari esker horren beste eremu barri zabaldu direlako hori da ateratzen zaidan gauza bat, eta tokian tokiko egoerei erreparatzearen garantzia. Orduan, piskadantza horretan arituko naiz, nazio maila eta tokiko maila, gure ametsa euskaltzale mugimendu bat indartzea, horretan bentzat motore eragile aktibo bat izatea, topagunea eta euskal elkarteak hortan jardun nahi dugu, behar dugulako, eta ez da izango hori gure baitakoa, baizik eta beste askorekin batera eragin genezakeena, eta esan behar dudana da, zenbakiak zenbaki eta lorpenak lorpen ahul gaudela, oso ahul gaudela, eta hau da guretzat datua. Batzutan babes faltak daudelako, heldu behar zaiolako lan bati zeinetara ez garen heltzen, eta gainera ikusten ari garelako, gaur egungo ikerketen argitan, jente askorentzat, gazte askorentzat, bizi direlako eremu ordaldunetan, euskara oso urrun egon daitekela, beraien identitate eraikuntzatik eta euskaldunak dira. Orduan, zelako profil ezberdinak ditugun gaur egun zorionez, horraino heldu gara, eta zorionez horri heldu behar diogu, orduan
gure ahultasunetik eta nolabait helburuak lortzen ez gabiltzan kontzientziatik egin genuen batera jauzi. Eta hor jamanator gaira eta batera jauzi izan da gizarte elkarrizketa bat, gure helburua zen, errebisatu daigun gure lana. Zerri egin behar diogu kasu, aurrera begira, euskaltzale mugimendu bat bultzatzeko, baina bereziki euskaren erabileran jauzi bat emateko, eta horretan, mezu nagusia, ez ditut bost baldintza zehaztu ziren, baina mezu nagusia bazen nolabait gizarte zabalarekin gehiago lan egin behar dugula, ireki behar dugula euskalgintzatik. Eta, bada alde batetik, zama bat gehiago, baina aldi berean bakarrik ezin dugu, eta hemen esan dugu, bakarrik ezin dugu euskal elkarteok, ezin bestean lankidetzan aritzera zeratuta behartuta gaude, hemen gaudenok, eta gainera kanpoan une honetan oraindik ere hiztun moduan bizi ez dutenak egunerokoa aliatu izan daitezen lan egin behar dugu. Eta azpimarratu nahiko neuke, euskara kohesio hizkuntza euskara kohesiorako elementu bat funtsezkoa dela herri honetan eta hori transmititzeko baditugula diskursoak eta erramintak, baina ez dugula astirik hartzen horri buruz herritarrekin hitz egiteko. Gure burbuletan daukagun lan eskergarekin ez dugu asmatzen harago elkarrizketa horiek eramaten. Eta beharra handia dago, errebisatzeko egiten ari garen hori eta aliatu berriak gehitzeko euskararen prozesuari. Orduan, badira gauzak, badakizkigunak, baina harrapatuta gaude nolabait eta hortik kanpo eragitera, hortik kanpo eragin elkarrizketa berriak ireki eta aliatu berriak ekartzea funtsezkoa da zeharkakotasun hori praktikatzea euskara elkarte ontzat eta banator lehen pertsonara ez da eta topagunearen zat nola egiten dugu lan ohiko gure zirkuituetatik kanpo eta hortara goaz. Piskat hori esperimentatzera, hori da gure etapa barrian egin nahiko genukeena. Eta, burbuilak eratu eta ireki. Hau da mugimendua. Burbuilak eratu behar ditugu, bezguneak behar ditugu, erabilerarako eta euskara biziarazteko, baina burbuila horietatik kanpo ere, euskaldunak bagarela eta bizitza hobe baterako tresnak badaudela, gure mundutik eskaintzeko euskal herritar guztiei, horretan badaukagu zer eman eta zer ikasi. Aurreiritzi asko dagoela ere ikasi dugu prozesu horretan, orduan, bada nolabait gonbidapen bat elkarrekin egiteko bebai. Nekar. Ongi, eta Ipar Euskal Herriera ostiona aipatu dugu 3.000 pertsona horiek, ez dakit nok aipatu ditu hemen 3.000 pertsona etortzen direla urte guziz, Ipar Euskal Herriera heltzen diren pertsonen perfila desberdina da alere Ego Euskal Herriari konparatuta. Urte guziz, egan bezala 3.000 pertsona instalatzen dira Lapurdi Basenafako eta Zuberoa barnemiltzen duen lujalde honetan, eta zuri galdera esan, plazarak hausnartu duen pertsona horiek nola sentsibilizatu euskarara. Aibatu baituzu sentsibilizazioaren hanka ostion. Gai lehako jada, ze aldi berean ikusten aldugu alimaleko uain bat gure gana etortzen eta gure komunitatea auskoago eta deseginago ustea izaiten alda horren ondorioa. Badugu tendentzia ere 3.000 horiek zaku berean sartzeko eta denak estatiko ikusteko ere. Jakinez, alde batetik behar dela untsa ezagutu horien profila, erranduzu xal bat, ez da batego Euskal Herriko realitate bera. Unat etortzen direnak gehienak Frantziak estatutik datoz, baliabideak dituzte, hemen zerbait erosteko gai dira eta instalatzen dira, eta ez da bakarrik erretretadun profil bat, bada bikote gazte bat, bere lehen aujarekin instalatzen dena hemen. Eta batzutan lehen aurrek baditu 7-8 urte eta hor zer egiten dugu ikastolan sartzeko, bada zubi historio bat hor nunbait kasik utxe egiten duguna beraz. Uste dugu guk importanta dela jende hori untsa ezagutzea
eta segmentazio finagoa egitea denak zaku berean sartzeko partez. Beraz, bai, badira demagun joan den udan instalatu direnak hemen eta euskaratik biziki urrun direnak, baina badira ere peiok errandu euskararekin urbiletik unkituak direnak, ikastolako guraso izanez, adibidez. Kanpotik dinak dira, baina ikastolaren autua egin dute aurratipia zutelako eta posibilitate hori ukan dute haien etxetik urbil ikastola bat zela eta badituzte beren argudioak ikastolan aurra emaiteko. Badira euskara ikasten hasi berriak direnak, badira batzuk ez duten hasekula euskara ikasiko benan, badute errespetu bat, eta gero badira urrun eta kontra direnak, ez dezagun gorde. Baina bederen jarrera baiko horretarako prest diren hoiekin zer eginen dugu? Zein urrats eginaraziko diegu, eta nola eginen dugu urrats horiek eginarazteko beharrak hobeki ezagutzeko. Beraz, guari gira gehiago etorkizun ikuspegi bat lan zen, jende horrekin, etorkizuneko ikuspegian emaitea, euskara izango dela etorkizuneko hizkuntza bat hemen, etorkizun hurbileko ikuspegian eraman nahi ditugu, eta hortarako sortu behar dira espazioak, tresnak, hizkuntza mediazioa egiteko. Mediazioa da, haiek hurbilago sendi dezaten euskara eta bere munduak. Kondutan hartuz, guk adibidez badugu kultur tailer bat, eta jakin nahi dugu zer den horien sarbidea euskal kulturara sartzeko. Gure aurreritziek reiten aldigute, horiek ondaretik sartuko dira, hemengo etxeak zain politak diren ikusita, hori izango dutela interesa, dira olakoak, baina gehienak plazatik sartzen dira euskal mundura. Eta hori ez dugu antzi behar. Guraso bat aurrarekin ikastolatik edo eskola elebidunetik sartuko da euskararen munduetara, baina heldu haunitz sartuko da plazatik. Eta hori da interesgarria, edo egiko bestetatik, edo egi urratz bat ezagutuko du, edo beste batzu ezagutuko ditu, pastoralara joanen da adibidez, nik dakitazer, egiko kabalkadara, eta hori kondutan hartu behar dugu, baina kondutan hartu behar dugu ere, falta dutela ikuspegi soziolinguistiko bat. Eta hor bada eziketa tipi bat egiteko, adibidez ulertzeko, zergatik burbuila batzuen behar bat dugun. Eta hori da gehien bat gure lana guk eskaintzen ditugun hitzorduetan, burbuilaren konzeptua esplikatzen dugu. Edo esplikatzen dugu zergatik zoroak bezala 10 egun eta gauez korrika egin behar dugun kasik neguan girelarik oino. Edo zergatik txapa bat eman behar dugun euskaraz egiteko. Edo zergatik manifestazioak antolatu behar ditugun ere. Beraz, bada hor hizkuntza komunitate bat ikusarazteko premia, jende hori. Bada lanketa bat egiteko hizkuntza komunitatearen baitan ere euskaldunak ahalduntzeko, ez baigira denak zaku berean ere. Batzu aktibo gira, beste batzu komplexuz beteak gira euskaraz egiteko, hori ere kondutan hartu behar da. Beraz, hizkuntza komunitate bat hauskor, baina biziki dinamiko ikusarazi, kristoin bizi nahia duena, eta erakutsarazi ere gure inguruko instituzioei hizkuntza politika bat, lehen ejandutan bezala, izaiten aldela gizarteko isio politika bat. Ez dela euskara bazter zaile, baina badirela gauza batzu ulertzeko eta baldintza batzuk errespetatzeko, kode batzuk ezagutzeko, hizkuntza komunitate horren inguruan segi dezagun lanean, eta horren baitan edo horren inguruan bizitzen.